¿Qué pasa esa mujer más para allá? ¡Monarquía! ¡Vamos ahí! Claro, no entramos en discusión, déjalo. Sí, que ya no hay que entrar. ¡A8.info! ¡Los borbones! ¡A los tiburones! ¡Los borbones! ¡A los tiburones! ¡Monarquía! ¡Kanpora! Gaurko mobilizazioni garrantzi handia ematen diegu. Lab eta ELA sindikatuetatik antolatu ditugulako langileak monarkiari agur esateko, baina beste alde batetik eta hau garrantzi handia dauka gure errepublika eraikitzeko deia egiteko. Hor dago muina, hemen Nafarroan ez dugu boskatu gure autonomia estatua, amejoramiento del fuero deitutakoa. Eta belaunaldi ezberdinek ez dute boskatu ezarrita dugun Espainiako konstituzia. Monarkia! ELA eta LABek gaurko elkarrateratzean egin nahi du bota nahi dugun mezua da Espainiako erregeak ez direla ongi etorriak Nafarroan, eta ez dira ongi etorriak uste dugulako monarkia dela instituzio arkaika, antidemokratiko, matxista eta ustela. Eta baita ere, guretzat broma bat da Espainiako erregeak uko egiten dionean bere erentziari, baina ez tronoari. Frankok emandako tronoari ez dio uko egiten, jakinda tronoa erentziaren zati bat dela. Eso que esaten zuen hemen herrialde honetan aberatsa dena da lapurra delako edo lapurren semea delako, eta ikusten duguna da bai enpresariek bai monarkiak ez duela ezer ordaindu nahi, eta gainera ordaintzen tokatzen zaienean ez dute ezer ordaintzen. Ustelkeri kasuak dituzte beraien baitan. Horregatik guru sindikatua garen heinean gure ekarpena izan behar da langileak antolatu, eta hau da gaurko elkarrateratzearekin saiatu garena, eta lortu nahi dugulako monarkiarekin bukatzea eta Nafarroako erabakitzeko eskubidea errespetatzea.